Eneko Lanbea, ongi etorri. Kaixo. Zelan gabiz, ondo? Ondo, bai. Asko aldatzen da bizimodua Espainiako txapeldun izan da gero, edo antzeko xamar? Ez. Berdin? Berdina da, bai. Bai, igandean Espainiako txapelduna, astelenean klasean. Bale, hori da laburpenik onena. Baina, esan egia, gero sakonduko dugu, baina hainbeste sufrimendu eta barren ostean liberazio moduko bat da, edo horretan ere ez da ezer aldatzen? A ber, hainbeste entrenatzen egon da eta lortzea gero honelako zerbait Espainiako txapelduna izatea, gustu handia ematen du, izan ere aurkitzen duzu pixkat sufrimenduari zentzua aurkitzen diozu, baina naiz eta ez lortu txapelketa irabaztea eta nire ustez kirolari bat egon behar da posik egin duen lanarekin, ez lortu duen postuarekin, ez? Eta beste zentzu batean, nolabait zurekin kritiko edo bere garaian umetan batez be pentsatzen dut, ulertzen ezintuen jentearen aurrean orain ikustea honek merezi izan duela, lorpen hau lortu dozula, alde horretatik, horretaz ere akordatu zara egun hauetan, edo ez, edo hori baztertuta daukasun zerbaita? Baztertuta daukat batez ere, ni pentsatzen dut momentuan, nire inguruan eta gainerakoa ahaztuta daukat. Bai egin dozuna da, nik uste, ekarpen importante bat, zure kirolarentzat. Normalean edabideetan gehiegi irtetzen ez den kirol bat delako, batez be mutilen gimnasiari buruz ari garenean, eta txapelketa honen ondoren, egia da, nik behintzat ikusi zaitut, edabide ezberdinetan, elkarrizketak emoten, erreportajeak egin dira, zentzu horretan, ikusgarritasun apur bat eman diozu zure kirolari. Bai, hori bai egia da. Gimnasia ritmikoa ez da, orokorrean ere, ez da ateratzen horrelako programetan eta ikusi dut nola egindako txapelketaren ostean agertu nahi zainbat alditan eta hori ikusi da gehiago, orduan ondo dago, uste dut. Hau izan lehike, igual beste batzuentzako be ate bat zabaltzeko modu bat? Bai, uste dut bai, azkenean kirola ez denean ezagutzen zailagoa da hastea, baina jendeak ikusten badu, ezagutzen badu, kirola hau dagoela eta errezagoa da pertsona gehiago hastea praktikatzen. Apur bat ezagutzeko, nik finala ez dut ikusi, baina kroniketan irakurri dut, pilotarekin egin zenuen ariketa espektakulo bat izan zala. Bai, oso pozik nago egindako lanarekin, bereziki pilotarekin. Txapelketa baino lehen, baneukan inseguritate ugari pilotarekin, uste nuen txarrena izango zela, baina txapelketan bertan hasi nintzen egiten eta benetan disfrutatu nuen, zen nengoen egiten dena gustura supereroso egiten nengoenarekin eta badaukat oso gauza berezia orain pilotarekin, ez dakit. Oso ondo gogoratzen dut momentu hori. Baina esango zenduke hori dela tresna edo ariketa guztietan zaiena bere, zuri gehien kostatzen zaizuna? Niri bai. Izan ere, ni saiatzen naiz beti arrisku handiak hartzen montajean, eta pilota, azkenean, oso zaila da zentzu horretan, izan ere, edozein imperfekziok botaldu pilota pikutara. Eta orduan, behar da prezizio handia. Orduan, agian ustaia hartzerakoan errezagoa da. Pilota badauka konplexutasun handiagoa. Eta arrisku handiagoa bai orduan, ezta? Zelan prestatzen dira, ez dakit zelan esan, zuk esan duzu montajea. Montajea, bai. Hori, zelan aukeratzen da, ze musika egin, ze ariketa edo, ze gesto mota egin, hori norberaren kontu bat da, entrenatzailearekin adosten da, bakarrik entrenatzailearen gauza da? A ber, segun non, baina normalean entrenatzailea eta kirolariaren artean egiten den adosketa bat, lehenengo musika erabaki behar da, musika estiloa eta gero zehatzein musika izango den, normalean erabakitzen da kirolariaren gustukoa dena, edo behintzat ondo datorkiona, eta hortik abiatuta montajea prestatzen da, azten da, hor esan duzuna gestoak eta baina dena musika jarraituz izan behar da. Ze musika aukeratu zen non? Pilotan izan zen musika laia naiz, hasiera batean naiz espektakulo baten presentatzailea edo. Eneko, karo,
Niri sortzen zaidan zalantza da, ez dauka zalantzarik zu oso ona izan behar zarela. Maila bajuetan txapeldun izan zarelako, orain 16 urterekin txapeldun absolutua zarelako, nire zalantza da, ze puntutara arte dago kompetentzia handia Espainia mailan? Kirola izanik ez ezaguna eta jente mutil gehiegi praktikatzen ez duena, ze maila dago orokorrean? Nire ustez maila altua dago eta gero eta altuagoa. Espainia gara mutilen artean mundu osoko herrialderik onena, eta batez ere aurten maila absolutunean, zegoen maila oso handia. Geunden 6 eta 6-ak ziren txapelduna izateko modukoak. Maila nire ustez oso ona dago. Bai. Eta hemen Euskadi mailan, Unai ere zurekin ibili zelako ez, bikoteka edo kopan jokatzen den, taldeka jokatzen den saio horretan, hemen Euskadi mailan zenbat zarete? Espainiako txapelketara goazenak bakarrik gaude Unai eta biok. Baina gero maila basuagoetan Euskadi mailan eta bai badaudela mutil gehiago. Esan duzu, kirol bat ez ezaguna danean zailagoa da jentea horretara animatzea, eta hor badago kontu bat nabaria dena. Askotan esaten da gimnasia nesken kontu bat dela. Horrek ere gauzak zaildu egingo ditu, ezta? Bai, argi dago, azkenean mutil bati gurasoek edo ematen diotenean aukeratzeko kirol bat, gimnasia ritmikoa normalan ez dago aukera horietan. Orduan, mutil batek gimnasia ritmikoa praktikatzea erabakitzen badu, da benetan gustuko duelako eta aurretik ere ezagutzen duelako, bestela usteko du hori bakarrik neskek egin dezaketela, gizarteak esaten duelako bakarrik neskek egin dezaketela. Orduan, zailagoa da ezagutzen ez denean. Oraindik ere puntu horretan gaude? Oraindik gizartearen begietara neska kontu bat da? Gizartean orokorrean uste dut baietz. Gimnasia ritmikoan murgilduta dagoen jendearen artean ez. Hor bai ezagutzen dela eta gero eta gehiago mutilezkoen gimnasia ritmikoa, baina bakarrik futbola ezagutzen duen familia batentzat, gimnasia ritmikoa bakarrik da nesken kontua. Orduan, uste dut baietz oraindik gaudela, puntu horretan, baina gero eta gehiago hurbiltzen berdintasun puntu baterantz. Zure kasuan trabak eduki dituzu zentzu horretan? Edo zailtasunak, edo? Familia aldetik eta nire inguru hurbil aldetik ez bat ere ez. Nire arreba nagusiak egiten zuen gimnasia ritmikoa eta, 2 urte nituenean jada ikusten nuen eta oso gustuko nuen eta inoiz ez didat esan ezin nuela. Betidanik izan da, benetan gustuko bat nuen hori praktikatu behar nuela eta hurbileko pertsonak ere esan didate beti hori egiten jarraitzea. Gero, besteek esaten zuten eta beti egon dira komentarioak eta baina niri gehienak ez aizkit heldu. Nire gurasoek egin dutelako pizkat barrera bezalakoa, ni alaiago mantentzeko eta ez sufritzeko kritika horiek. Beraz, zentzu horretan familia zure kasuan izan da oinarrizkoa, ez? Bai. Esan duzu, zure arreba zala, nagusia zala, gimnasia egiten zuena eta zuri hortik datorkizula. Oso txikitatik gainera, ezta? Bai. Ni ez dut nire burua ezagutzen gimnasia ritmikoarik gabe. Gogoratzen dudan momentutik da gimnasia ritmikoa egiten, uztailarekin edo kalean praktikatzen, bai. Sakonetan, Leioan. Bai. Zure entrenatzaileari entzun dizkioan adierazpen batzuk dira, Enekok, zuk, bizidozula oso modu berezian gimnasia, askotan ariketak negar egiten amaitzeko punturaino. Hain barrutik bizidozula, ondo ateratzen denean posa gaitik egiten duzula negar, txarto ateratzen denean disgustoa gaitik. Zegaitik da hain berezia zuretzako edo ze ematen dizu, ze sentitzen duzuzuk gimnasia egiten ari zarenean? Zaila da saltzeko. Azkenean ni orokorrean ez naz oso pertsona zabala eta baina nagoenean tapizean da ni neu izateko aukera daukadala eta ordan sentitzen dut oso momentu berezi bat bezala. Eta lana erakutsi badut oso pozik sentitzen naiz eta emozionatzen naiz eta txartu egiten badut pen handia ematen dit ere eta ordan berri emozionatzen naiz. Ez dago puntu erdiek. Baina ondo dago emozioarekin bizitzea, azkenean pasio bat danean, ez? Horrela bizi behar da. 2 urterekin, gutxi gora bera, hasi zinen.
hasiera horretan nola egiten zenituen ariketak, edo esan nahi dut, materialak eta hain txikientzako badaude? A ber, ustaiak badaude oso txikiak, Decathlonen eta bar, eta gero, soka hartzen nuen, edo bai eskalartzeko sokak Decathlonen, edo bestela, hartzen nituen kordak, persianetako eta horrelako kordak, eta horiek erabiltzen nituen. Gero, masak ziren maraka batzuk horrela... Hori esplikatu behar, oza, zu hasi zinen maraka batzuekin? Bai, gabonaldiko marakak hartzen nituen, eta gero urte osoan erabiltzen nituen, nire gauzak egiteko, bai. Ze puntutaraino izan da importantea hor zure entrenatzailea? Ni ustez oso importantea izan ere lehenengo momentutik, klubean sartu nintzenetik egonda beti nire alde, ni laguntzen eta bar, eta ezin dut pentsatu gimnasia ritmikoa egitea bera gabe. Momentu honetan, uste dut izan dela nire gimnasia ritmikoaren bizitza osoan oso pertsona garrantzitsua. Esan nahi dut, seguru asko zu urtetan, momentu honetan ez dakit, baina urtetan zeu izango zinelako sakonetan mutil bakarra. Bueno, ni sartu nintzenetik bazegoen mutil bat, orain jada utzi du gimnasia ritmikoa, baina bazegoen bezat orduan ez zen hainbesteko, ez zen gauza hain berria, niretza. Prestakuntzaren aldetik, nik uste dut gimnasia ritmikoaren inguruan badaudela, ez dakit egia den edo kondairak diren. Baina sentsazio bat oso kirol exigentea dela, eta batez be, hain jente gaztearentzako entrenamentuei buruz ari garenean eta prestakuntzari buruz ari garenean. Zer dauka horrek egitik eta ze puntaraino da esagerazio bat? A ber, egia da, oso kirol exigentea da eta gainera da kirol bat praktikatzen dena oso gazteak garenean. Orduan da, exigentzia handia oso gaztetan. Orduan, entrenamenduak latxak dira, askotan 3-4 ordutakoak eta gogorrak izan ohi dira. Gainera, egia da, gimnasia ritmikoan entrenatzailea ezin dela denbora guztian zure gainean egon. Orduan, autoexigentzia eskatzen da. Eta txikitatik ikasi behar dugu, benetan hobetu nahi badugu, guk geuk saiatu behar garela gurekin exigenteak izaten. Orduan, exigentea da fisikoki, baina baita ere psikologikoki hori. Izan behar garelako kapazak txikitatik gu geu exigitzen gehiago eta hobetzen saiatzen. Eta horrek zer esan nahi duzu oso heldua izan zarela nahiz eta umea izan? Ume bati horrelako heldutasun autoexigentzia puntu bat eskatzeko hori ez delako ohikoena izango. Ume batek normalean ez duelako eukiko errutina hori egunean 3-4 ordu eta gainera nahiz eta entrenatzaileak ez begiratunik gauzak ondo egin behar ditut. Bai, zentzu horretan bai uste dut madurazio puntu bat eskatzen duela, ere organizatu behar gara oso ondo eta baina, ahaztu gabe umeak garela eta umeak izaten jarraitu behar dugula. Hori da, zuk ez tozu ezer galdu gimnasia egiteagatik. Beste, zure adineko ume batek egiten zituen gauza berak egin zenitzaken? Ez, egia esan ez. Lagunen festak, urtebetetxe festak eta askotan galdu behar izan ditut, nire herriko festak ere, justo Espainiako txapelketaren aste berdinean zirenez, ezin izan ditute egin eta baina, galdu ditut, baina gustukoago dudan zerbait egiten nuelak, orduan nire ustez ez da galera. Izan ere, adibidez bat jartzearen, orain, Espainiako txapelketa. Ara eraman zenuen montaje hori prestatzeko, zenbat denbora behar izan duzu, zenbat egun entrenatu duzu astean, zelakoa izan da lan hori? Astean entrenatzen nuen 6 egun bakoitzean 4 ordu, 4 ordu, eta normalean prestatzen ditugu urte oso batean zehar, hasten gara irailan preparatzen, gero ekainean ateratzeko Espainiako txapelketan, baina orain koronavirusa dela eta izan gainuen paroia hor martxoan, eta izan da Espainiako txapelketan orain azaroan. Baina hori normalean urte bat edo errepikatzen badugu 2 urtetan, 2 urtetan, baina zenbait gauz aldatuta eta hobetuta. Eta pandemia garaian zelan entrenatu duzu? Etxean? Bai, etxean gelditu gabe entrenatzaileekin Skype bidez egiten bideodeiak, egunero. Jarraitzen genuen entrenatzen 6 egun, baina oinarritu ginen gehiago alde fisiko, alde korporala lantzen, flexibilitatea, preparazio fisikoa eta horrelakoak.
Zentzu horretan, flexibilitatea eta gorputzaren garapenari buruz, zenbateraino eragiten du, ze diferentzia dago? Sexuen artean eta gero adinean aurrera egin alabe bai. Sexuaren artean argi dago desberdintasunak daudela. Neskak orokorrean fleksibleagoak dira eta mutilak indartsuagoak. Orduan, neskak agian fleksibilitate handiko gauzak egin aldituzte, baina mutilok egin alditugu salto hobeagoak. Orduan, nik uste dut oreka dagoela, naiz eta desberdinak izan orekatu da egon algarela. Eta denboran zehar, txikiak garenean fleksibilitate handiagoa dugu, fleksibilitatea lortzeko joera handiagoa dugu, eta gero nagusiagoak garenean da mantentzea duguna eta tira palante. Ez galtzea, Hori da, ez galtzearekin nahiko. Ze edaderekin da, edo ze adin da mutil batentzako gimnasia ritmiko egiteko adinik aproposena, edo zure momenturik gorenean zauden adina zein da? Ez nago ziur. Ni pertsonalki uste dut nire puntu honena oraindik ez dudala lortu. Eta batez ere mutilok ez garenez hain flexibleak uste dut nesken puntua baino geroago dela. Neskena izan ohi da 15-16 urterekin, eta mutilena uste dut pizkat berandu dago dela. Agian 18-20 urte gutxi gora bera izan daiteke. 18-20 urte zu garain 16 dauzkazu? Bai, nik uste urte bat edo bi gehiago... Ni esatera ni joan Paris 2024ako. Ondo lego. Ez da gizelako momentua izango izateke. Ondo lego. Ona izan ere... Gauza bat da, puntu topea, baina ero tope horretan mantendu alzara urtetan zehar. Bale, que alde horretatik ez dara zorik egongo, ez? Zure partetik ez dara zorik egongo. Alde horretatik ez, baina... Uste dozu posible izango dala? Ez. Ez? Ez, oso ondo legoke, baina realista izaten uste dut ez, oso hurbil dago Paris, eta gauza gehiegi aldatu behar dira Parisen gimnasia ritmiko maskulinoa agertzeko. Baina izango da parekidea ez dan kirol apurretakoa, ez da? Olimpiar jokoetan, edo asko daude? Ez dakit, esan nahi dute hor badago joera bat eta da kirolak parekideak izatera eta bai mutil zein neskek konpetitzera. Momentuz gimnasian ez tozu puntu hori gertu dagoenik ikusten? Hainbat hau sartu behar dira kontutan. Azkenean, hau da guk egiten dugu gimnasia ritmikoa, baina Japonen atera dute kirol ezberdin bat eta ditu izan dute gimnasia ritmiko maskulinoa. Baina ez da izatez gimnasia ritmikoa, delako beste kirol bat, akrobaziarekin eta bar, baina gimnasia ritmikoa denez izena, gertatu alda hori sartzea olimpiadetan, eta orduan gurea, edo nire ustez benetako gimnasia ritmikoa dena, hori da. Orduan, gero baita ere, ez daude ia herrialderik mutilak dituztenak. Momentuz, Ameriketan uste dut ez daudela, eta orduan hori ere kontutan izatekoa da berdintasuna lortzeak orduan. Esate baterako, ez da egite, Rusia eta herrialde hauek izango dira emakumeetan punta-puntan daudenak, ez? Horietan, mutilen edo gizonezkoen gimnasia ritmikorik ez dago? Ez, ia bat ere ez. Izan ere, oso kontserbagarriak diran, eta han oraindik ere pentsatzen da, Bulgaria, Rusia, hor pentsatzen da oraindik gimnasia ritmikoa dela nesken kontua. Bueno, hor badago oraindik bide bat egiteko. Zuk norbaitek galdetuko balizu, mutil batek esango balizu, nik igual egingo nuke, baina nago oso konbentzituta zuze esango zenioke. Behintzat frogatzeko. Kirola frogatxagatik ez duzu zer galduko. Eta imaginatu gustuko duzula. Bitu, okazu kirol bat egiteko, eta gustuko ez baduzu, berdin da. Beste bat frogatu badago. Baina saiakuntza egiteagatik ez duzu zer galduko. Gimnasiaz aparte, eneko lanbeak, ze beste afizio dauzka, badakit, matematiketan bastante moldatzen zarela. Bai, nahiko ondo. Lehen hezkuntzako 6. mailan nengoenean irabazi nuen Euskadiko matematikako olimpiadak. Eta, balio du ezertarako horrek gimnasian, edo ez dago ezer ikusirik? Ez, baina egia da, nik badokala ikuspegi espazio-temporala oso garatu eta horrek
laguntzen dit bai matematiketarako, baita gimnasiarako, izan ere, botatzerakoan ikustea ondo, ondoan eta hori kontutan izan behar da eta laguntza eskintzen du, baina ez da hain zehatza, matematika nuna izatea, kirola nuna izatea, ez. Bale. Eta horretaz aparte zer, beste zer? Gustuko dut baita ere informatika gauzak eta eta uste dut unibertsitatean horrelako zerbait ikasiko dudala. Orain batxilergoan zaude? Bai, batxilergo lehenengo mailan, bai. Beraz, joan barko zara, gitxi gora bera begiratzen, ez? Bai, uste dut gutxi gora bera erabaki dudala, baina oraindik gehiago pentsatu behar dut. Eta gero zer egiteko? Programatzea eta asko gustatzen zait ikustea nola programazioak eramaten duen gero ez dakit zer egiten, gauza abstraktoak egia. Bale. Eneko, ahal izango bazendu aukeratu, zertara zuzenduko zenduke zure ibilbidea emetik urte batzutara? Nahiko zenduke gimnasiara profesionalki dedikatu, edo ja behin hasten zarenan ibilbide horretan adibidez, informatika, robotika kontu horrekin, ja hor beste bide bat hartuko dozu eta hau bukatutako etapa bat izango da? Nire ustez etapa hau ez da inoiz bukatuko, kirolari bezala bai, baina entrenatzaile izatea gustatuko litzaidake, baina hori beste lana izan da, informatikaria izan da, eta gero arratsaldeetan adibidez entrenatzea eta hori bai gustatuko litzaidake, nolabait mantentzea gimnasiaren munduan, baina ez hain sartuta, ez hain murgilduta. Zuk aukera espadaukazu, nahiko zenduke zuk entrenatzen dozun mutil bat egunen baten, horrelako nazioarteko txapelketa batean ikustea? Bai. Egia esan, nahiz eta nik ez entrenatu ikustea mutiko bat. Olimpiada batzuetan edo Europako txapelketa batean ilusio handia emango zidan. Edo zein izan da, ilusio handia emango zidan. Baneko Lanbea, mila esker elkarrezketa honen gaitik, zorionak lortutakoa gaitik, egindako ibilbide horren gaitik, eta nik uste beste batzuentzako be eredu bat izatea gaitik. Eskerrik asko gurekin egotea gaitik. Zuri. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.